Ondo, holako gauza pasetan di ez da, holako partidu baten, dana jolasten genduen final horretan, playoff situazio barri honegaz, baina, posik irauzi genduelako eta ligako trofeoa dekogulako iakugaz. Holako gauza pasetan die, jokuen parte die, nire jokuen parte bebai. Ja prest, oingo azte bururako bebai. Nik uste dut oso importanti izin dela, ze azkenien pare bat bider jolastu dugu PSG-en kontra eta oso partidu intensoa die, nik uste dut maila oso handikoak, eta horrek behi laguntzen dugu, hengo astegurako partidu preparetako, egoera ezin hobe baten eltsie. Oso intensoak izen die, oso ondo prepareguz, orduen be bai nik uste dut dana ondo urten dela, temporada oso ona ingu, eta azkenien bat titula be bai irabaztie, ez da importanti da. Nik uste dut ez dela gauza handirik aldatu, azkenien final bat Berrogeta marreko aukeri ekipo batentzako eta bestientzako. Nik uste dut bardintzola zen egoeraten heltzen den ekipo bakoitza, estadistikak horiana nik uste dut ez dela kontuen hartu bihar, ze holako final bat nik uste dut munduen aldan ikusi partidurik onenetarikoa izango dela, Barça-Lyon partidu bat, Turinen guk irabazi gendun, baina oso partidu intensu izen zen, eurek beuki bezen aukerak, azkenien guk irabazi gendun, baina espero dut oingo finala bebai antzekoa izetie, espero dut emaitza antzeko bategaz guretzako, baina oso partidu gatza izango da, hori seguru. Bai, nik esango nek apurra diferenti dela. Hor temporadan nik uste dut ondo nintzela, baina lesioa beukine bazan artetik eta eneban hori jarraipen auki. Hengo temporadan hori ez dut eusuki lesioak, ekipoan konfiantzi, entrenadoran konfiantzi dana, ondo urten jate, gogo asko gaz nau, ilusio asko gaz, eta badakit hori alik eta alotela hobeto hain bebai. Así que tranquil nago horregaitzik, oin arte indogun lan guztize ondo indogulako, arlo pertsonalin bebai. Así que konfiantza asko gaz, baina tranquilidadiaz bebai. Bai, seguru bai, ez nik uste dut egunero lotera juna zenien bakarrik honetaz pentseot, altzetan nintzen egunero eta bebai pentsetan final honetan. Nik uste dut amets bat egi bihurtzi dela, baina irabazi arte ez da izango amets bat egi bihurtzi, Orduen lan amaitzun bigu, oso berezi izango da, bebai, etorkoan jente guztize gaitzik, azkenien saiatu naz, inbitetan nire karreran parte izen dien pertsona guztizek nitzako importantian jente guztize, azkenien heltzen azolako eszenario batera, baina nire inguruko jenti gaitzik ez bazan izango, nintzen egongo. Orduen horregaitzik beposik, azkenien bertara urteti eta nitzako importantian jenti bertan egoti eta arro sentitzie, nik uste hori ala berezi izena, gero futbol arloan ikusko da, zepaseko dan, ondo prepareko gu partidu hori seguru eta aukerak ikiko guz irabazteko. Hori ametzagi bihurtzeko nik uste dut lan amaitzun bidala eta titulo hori jasotzien. Bai, seguru, azkenien nik uste dut Irene gaz asko ikasi dutela. Nire lehenengo urtiz esan lehenengo ekipoan eta lehenengo gunetik asko ikizin eban. Bere entrenamenduek, zelako intensiadie, bere mentaliadie, asko ikizin eban hor urtien eta nik uste dut, ez da zebez barriz zelako jokalarizean, bere historiala, bere titulu danak, oso merezitzedeko, asko postenaz bere gaitzik, askotan golaztugu bere kontra ja bebai, zer PSG egon da denpora asko bebai. Politizengo abizontzako, ze azkenien bueltan etxera ez da, eta berriro saman bezen jolaztie. Hori recuerdo politzeko, asko momentu asko partekatu gendu zen, eta bebai hori nire lehenengo ligi, eta bebai zelan zainduzten ni sartu nintzen nien gazte-gaztean masei urtegaz, bebai hori referenti eukitzie, egunero berataz gauza barrizek ikastie. Bai, hori da, Championseko finala, azkenien holako ekipo baten kontra jolasti hori dekozu, baina guk altzutez bai mentian beste ez da izen bat jokalari antzekoa direnak azkenien oso intensoa izango da, oso partidu gatza izango da, nik uste dut, talde bakoitzak bere momentu kukiko deuz, bai berezizez azkenien nik jente asko zetxe etor, momentu asko bizi izan dutez, Aitana, Patri, Ona, Europeo, Mundiala jolastu dutez eurekaz, orduen, asko esetzen dutaz, eurek niri esetzen doztia, orduen bebai horrek papel importanti ikiko deuz lan soluzionetan dugu zen horre gauzak, baina behin partidu azten da nien gauza asko kibidire kontuen eta alik eta bien prepareu. Nik uste dut Bartzelan joku argi da guzein da, ez da? Baina gure aldetik nik uste dut variante asko diko guzela, zehengo temporadan bebai hori alternetie ondo juinaku, baloi eukitzi edo ez, edo transizioan urtetie,
azkenien jokalari desberdin asko ekoguz, eta be bai, ba, horrek bi situazioa kontroletien ikuste dut abantaia handize dela gutzako. Baina, bueno, ez etzen dugu Bartzelona, ez etzen dugu jokalarizek, eure bedeki ez euren armak, ikusko dugu, esperot gure joku eitzi, ez ebez aldatzi, azkenien final bada, eta oin arte indogune ondo junda, orden bardin jarraitzu diogu. Ba, guamen oso tranquil gauz. Gure ekipokoak enireak utziztie bai, ba, hori hastie tranquil hartzen, horrek informazioanak, estadistika danak alde batera iztie, eta zentretie benetan importantiana, ba, entrenamientue, preparazioa, bakoitza egiten da benatxien, rekuperazioa, eta behin momentu heltzen da nien ikusko haze paseko da, baina nik uste dut hori oso importantiala, jentik alde pentzen nahi da bena, rebantzi hartu, rebantzi ez, horre gauzak aldo batera itxiguz, berba, ez dugu itzen horretaz, badakigu zerren bigun, titulo hori altzatzeko eta horretarako lan egingo dugu baengo hastien, geratzen dien egunetan.